Kaixo ikasleok, gogoratu deberatzen lehenengo mailan gaudela, lehenengo unitatean. Gauza orok du bere neurria. Hemen bigarren osagaiaren teoria guztia duzue. Bideo honetan azalduko duguna da hirugarren adierazlearen lehenengo partea. Ikusten duzu moduan. Gauze asko sartzen dira hirugarren adierazle honetan. Bideo honetan azalduko dituenak izango dire lehenengo hirurak. Zenbaki multiploak eta zatitzaileak, zenbaki lehenak eta konposatuak eta deskonposaketa faktoriala. Horren ondorioz helburu izango da, gehien bat, deskonposaketa faktoriala egiten ikastea. Guazen. Zenbakien multiploak eta zatitzaileak. Zer da zenbaki arrunt baten multiploa? Zenbaki hori beste dozein zenbaki arruntekin biderkatzean lortzen dena da. Esaterako. Lauren multiploen multzoa zeintzuk izango dire? Lau, bider bat, lau bider bi, 8, lau bider hiru 12, lau bider lau 16, lau bider bost 20, lau bider 6 eta lau, lau bider 7 eta 8, eta bar. Zazpirenak bardin. Zazpi bider zazpi, zazpi bider bi 14, bider hiru eta bat, bider lau eta 8, bider bost eta 15, bider 6 eta bi, eta bar. Begiratu zelan jartzen den, garrantzitsua. Letra larria, multiploen kasuan, zatitzaileen kasuan letra larriare, kasu honetan zeta, gero parentesi artean zenbakia, bai multiplotan, bai zatitzaileetan, gero bardin ikurra, eta kakotxoen artean, multiplo guztiak. Hemen zatitzaile guztiak, multiploetan jarri dugun modu berdinean. Bueno, hau horren adieraztean, esan alda, 12 lauren multiploa dela, edo 8 lauren multiploa, edo 16 lauren multiploa. Ezin dana izan da, lau dala, 20, 24 edo 28-ren multiploa. Ez delako gila. Lau izango da, 12, 16 edo 20-ren zatitzailea. Multiploak beti jarriko ditugu, hiru punturekin, infinitoak direlako, zatitzaileak ordea, ez mugatuak dira. 10-ren zatitzaileak kalkulatu nahi baditugu, 10 zati bat, emoten dago zenbaki osoa. 10 zati bi, bost, 10 zati hiru ez dago emoten. Horretik ez da gartzen hemen. 10 zati lau, ez. 10 zati bost, 10 zati sei, ez. Zati zazpi ez, zati zortzi ez, zati bederatzi ez, zati 10, barrio ere, Eta horren lagunak izango dire bakarrik. Horen kasuan bardin, zatiketak egiten ditugu. Multiploetan biderketak egiten ditugu, lau bider bat, lau bider hemen zatiketak egiten ditugu. 20 zati bat, zenbaki osoa. 20 zati bi, zenbaki osoa. 20 zati hiru, ez dago emoten. 20 zati lau, zenbaki osoa. 20 zati bost, zenbaki osoa. 20 zati sei, zati zazpi, zati zortzi, zati bederatzi, zati 10, barrio ere, Eta horrela, 20 arte heldu arte. Eta horrela lortzen dire zatitzaile guztiak. Zenbaki lehenak eta konposatuak. Oso argi eta harin azalduta. Zenbaki lehenak zeintzuk izango dire, bat zenbakiarekin eta bere buruarekin bakarrik zatitu daitekezanak. Horrek esan nahi dago, zenbaki lehenen zatitzaileak beti izango dire. Zenbaki bera eta bat. Zazpiren zatitzaileak kalkulatzen baditu, bat eta zazpi izango dire. Zitzik, zazpi, zenbaki lehena delako. 13, zenbaki lehena baita. 29, zenbaki lehena baita. Bat zenbakia eta bere burua bakarrik agertzen direlako zatitzaileetan. Eta konposatuaz izango da, zenbaki gehiago agertzen direnen, zaterako 15 kasuan. Bat eta 15 agertzen dira, baita 3 eta 5. Eta hemen salbuespen, esan beharra dago, bat ez dela zenbaki lehentzat hartzen. Eta deskonposaketa faktoriala lehatzen landu duzue, hemen sartzen den gauza barri bakarra berraketaren kontzeptua. Badakizue zelan egiten den hau, berreta sortzen kasuan izango da bi, bider bi, bider bi, bider bi, bider hiru. Eta orain, egingo duguna da, hemen agertzen diren biderketa danak, laburtu egingo ditugu berraketen bitartez. Zenbat aldiz agertzen da bi hau, bat, bi, hiru, lau, ondorioz, egingo duguna da, bi berlau, bider hiru. Zer ere, berreketak biderkatzeko bereko biderketak adierazteko era laburtua da. Laburtu egin dugu hau dana, ona. Berreketa baten emaitza beti izango da berretura.
Berrekizuna da errepikatzen den zenbakia. Eta berretzailea da zenbat aldiz errepikatzen den. Kasu honetan, 2 lau jarri dugu, 2 izango da berrekizuna eta 4 berretzailea. Argi?